Bueno, baina Durango, hasierako horietan kontua da, niretzako interesgarrena da, gehiago gogoratzen dudana da, nola egiten genituen panfletoak eta represioa nolakoa zen. Guardia Zibila atzean geunkan, denbora guztian, Maite Eskribano adibidez alde egin zuen, eskapatu egin zen bigarren aldiz. Pitilruetan bera eskapatu egin ziren, alde egin zuten, eta Guardia Zibila etorri zen neure etxera, amaren etxera, bila. Eta bagen eukan erloju, hormetako erloju luze hori, armairu modoko direnak, eta antxe barruan ere behatu zuen, antxe sartuta ote zegoen. Guardia Zibila zen, lau tipo ziren, Rubio, Anta, El Moro eta El Cabo. Mena. Mena zen beste bat, bosgarrena. El Rubio, El Moro, Anta, El Cabo eta Mena, hori bost. Kuadrilla. Eta hauek atzetik zebiltzaten denbora guztian. Baina gutxi, nik esango nuke zirela ezagaz enteratzen. Horeain ikusita zu harrapatu zintuztenean, zure agendan zegoen nire telefonoa. Eta, telefonoa, inoren telefonoa zen eukala ere, susmagarria zen. Kontu ze harrapatu zen, Andoni jauzeko zan berba da, beste baten telefonoa zegolako, holaxe. Telefonoak hartuta eta haseko. Horrezile zeukan problema zen, niri Santanderko horrezile batek esan zidan. Lagun baten familiakoa zen Guardia Zibilak esan zidan. Es que el País Vasco el problema que tenemos es que, claro, todos están fichados y cada uno sabemos elegir. Todos están fichados, hori zen problema. Orduan, baina atzetik geneuzkan beti. Sensazioa da, persekuta gogorra genuen, nik paranoia ondo denbora guztian, edo zer egiten zenularik. Aguazilak ere bai, herriko aguazilak ere bai, ni alkatearen gara joan nintzen esaten. Zer nahi duzu jakin? Ze aguazila daukatatzen. Alkate hori zengo zen Paco Amorortu. Paco Amorortu. Eta Paco Amorortu hartu zidan fitxa. Esaten, dime por favor tus, fitxa. Primera fitxa. Y quién es, nik uste Juanjorekin ere zenar oiarekin asian nintzela edo nenbilela. Y quién es este chico, y quién, jakiteko. Udalak ere sartzen zen, zeukan eskua hortan. Sistema poliziako osoa. Hain zan nabari, alkatearen gana joan nintzela esateko. ¿Ustedes quieren saber algo? Hay algo porque hay un señor que me está todo el rato siguiendo. Begira zazu. Eta ez duko goratzen, nik oketa gutxi, konun. Gutxi. Baina politikan ibili behar nun ordurako. Edo hortxe, hasita edo. Geroago, hobeto bazpadanez. Panfletok egiten genituen bezala, makinatxo, egurrezko zerbat, barko vietnamitakin, etxean sarraskia zen beti, dana zikindu, dana 10 paper zikinatatzeko izugarrizko lana, gure ama enteratu zanean etxean gaueko ez dakiz hortan genbilela azkenian egiten zuena zan lagundu, zer egiko da, eta lehiotik begiratu inor datorren, astirik izateko edo erretzeko edo, en fin. Edo errekara botatzeko. Edo errekara botatzeko, errekatzean egunkan baino, ez horren zuzen, balkoi bat zegoen azpian. Persekutaren kontua da netzako, Guardia Zibilen denbora guztian, etxera etorri zitzizkigunean, baita ere, tomagoko. Alboko baino, jendea adibidez, inozente kapulenten eo. Sartu nituen gauzak albokoaren... Pusoien. Tiestu baten. Balkoitik ondora, tiestu baten. Eta gero pentsatu non, hau oso gaizki dago, eta zehose gertatzen bada, eta gertzen basaio behar bada, beldurraren. Eta esan egin nion, lehen beti dauzte unako zen bako. Eta gizona ondo portatu zen. Ondo, eta bazen ezkerreko tipo bat, Salamankakoa zen, ezagite ezagutzen duzun, kalbu izena zeukan.